Usadio modernotasuna, euskal usadio zarraren aldekoa, ez? Hau da, niri iruditzen zait horrorosoa hitz egitea sexuaz alabekin. Hau da, ni ez naiz beraien sexua aholkularia, hau da, eszena hori, beira, hau da, banana, hau da, sakilaren metafora, eta sartu behar duzu hemen kondoia horrela egiten da, hau da, ez dut ikusten ere burua. Nik uste dute egokiena dela... Guk ere ez zaizu ikusten, beste gauza batzuetaz. Esperimentatu dezala bere aldetik, era zuhurrean, baina nik ez ditut bere sexu abenturak ezagutu nahi. Igual, zorabiatuko nintzadeke. Baina kezkak bai. Polita dira entzutea. Kezka bai, hau da. Ez que guraso lana... Eta zuk ez duzu zergatik jakin behar, ez zuk ez da inor ere. Zani dut hori bere intimitatea da, eta ez duzu ezagutu behar, ez zuk ez inork ere. Uste dut hori bakoitzarena dela. Muturreraino eraman barik, hau da, benetako arazo bat balego, hau da, ez dugu autistak bihurtu behar, ez, neurri batean, hau da, berak eukiko balu arazoren bat edo horrela, giroak izan behar du, horren berri guri emateko modukoa eta gu laguntzeko modukoa. Erabateko inkomunikazioa ez, baina era zuhurrean egin ditzala esperientzia bere aldetik eta ja nola konpontzen den, eta sorte ona. Euki dezala. Ez da polita jakitea zure seme alaba zer egiten duten, ni? Benuzte gozada bada, Baina... Nik uste dut guraso lana... Jakitea bai, baina... nik esango nieke nire ustez zer den egokia eta zer den ez egokia. Nik bi alaba dauzkat, ez dauzkat semerik, tamalez, baina uste dut neurri berdina erabiliko nituela bai batekin, bestekin. Uste dut hemen genero kontua alde batera utzi behar dela, eta hori bai dela matxismo gizarte baten hori neurri desberdina batzuentzat, besteentzat, nik espero dut nire alabek ez jolastea sexuarekin, ez da amabostuzterekin, ez da kompromesu serio bat euki arte, eta bere ondorioak ez arriskoak, ondorioak hartzeko gai izan arte. Orduan, espero dut, ez da esango niet, esaten diet, hau, eta ez bakarrik arriskoren gaitik, eta ez neskak direlako baizik, eta niretzat sexua oso balore garrantzitsua da, ez da jolasteko, eta ez da edonola, Jolasa ere izan behar du, bestela jai. Jolasa bai, baina kontekstu bat